Jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erroke jauna, Kristo erroke, erroki dakegula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoiz. Hoi jainko, muga jarri zenion oraingo bizitzaldiari, betiko bizireko sarrera irekiz. Apalki eskatzen dizugu, ezarraraz dezazula zure errokiaren graziaz, Mikeli zure sarbitzariaren izena bizidunen liburuan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Paulo apostoloak Filipotarrei. Zenideo, guk zeruan dugu gure herri, eta itxaro handik itxaroten dugu salbazailea, Jesukristo gure jauna. Bera, aldatuko du gure gorpuz ezerezala, bere gorpuz aintzazuaren antzeko eginez, gauza guztiak menperatzeko duen indarrez. Jauna, esana? Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldiatan, Jesusek onera esan zion jende taldeari, aitak ematen diran guztia, nigana etorriko da, eta nigana datorrena ez dut kanpora botako, zerutik ez bainaiz jaitsi nire nahia egiteko, bidali nauenaren nahia baizik, eta hau da ni bidali nauenaren nahia. Eman didanetik ez ezadala ezer galdu, baizik eta piztu bezadala azken egunean. Hau da nire aitaren nahia, semea ikusten duenak eta harengan sinisten, izan bezala betiko bizia, eta nik piztuko dutura azken egunean. Jaunak esanak. Jesus ezagutzea, Jesusen adiskide izatea, kristau bizitzaren helburu nagusienetako bat dugu. Eta Jesus ezagutzen dugu modu askotara. Horietako bat da, evangelioek Jesusen inguruan kontatzen digutenak. Baita ere, gure eguneroko bizitzak, gure orazioan, eta batez ere premian daudenekin eta sufritzen ari direnekin daukagun tratuan ezagutzen dugu hobeki Jesus. Eta evangeliotan Jesusen zenbait ezaugarri agertzen zaizkigu. Garbi ikusten dugu Jesus errukitsua dela, Jesus ona dela,
Jesusek maite gaituela, Jesusek ezagutzen gaituela, eta ezagutze hori esan genezake oso sakona dela. Guk bakarra kanpokoa ikusi dezakegu, baina Jesusek pertsonak barnean daukena ikusten zuen. Hori evangeliotan garbi agertzen zaigun errealitatea da. Jainkoikoak gu ezagutzen gaitula barnetik. Guri askotan gertatzen zaigu, ez da guk gure burua ere ez dugu erabat ezagutzen. Horregatik, pertsonak barnean daukan gauza hori bakar-bakarra jainkoikoak ezagutzen du. Eta jainkoikoak ikusten du pertsonak barnean daukena halako begirada maitakorrarekin, begirada errukitsuarekin, eta hori da errealitate bat guk denok garbi eukiria deguna. Jesusek evangeliotan guk hori ulertzea nahi izan zuelako. Maite gaituela, hartzaion batek bere argiak maite dituen bezala, eta gainera modu pertsonalean gu ezagutuz. Eta ezagutuz esan dedan bezala osoki. Ez bakarrik kanpotik guri humanoei gertatzen zaigun bezala, baizik eta baita ere bihotzean pertsonaren barrenean dagoena ezagutuz. Y este conocimiento que tiene Dios de nosotros es algo que nos tiene que dar una profunda paz, en el sentido de que Él nos conoce, decía San Agustín, incluso mejor que nosotros a nosotros mismos. Por eso, esa realidad, ese ponernos en manos de Dios, ese saber que Él nos ha hecho, que Él nos quiere, que Él quiere nuestra felicidad, que Él quiere nuestro descanso eterno, que Él nos está esperando después de la muerte, que es lo que tiene que dar paz al corazón humano. Siempre es dura la muerte, siempre es dura, digamos, la separación, pero no tenemos que olvidar que está esperándonos ese Dios bueno, que ha querido que la característica principal que tengamos en cuenta de Él, no la única, pero sí la principal, es el amor. Estamos precisamente en el mes de junio, mes del corazón de Jesús, en el que Él nos señala ese corazón de carne que palpita incluso de una forma echando fuego del amor que tiene hacia nosotros para que nunca tengamos ninguna duda de esa realidad y sintamos siempre una paz profunda en el corazón. Hoy nos hemos juntado aquí para despedir a Miquel después de su larga vida, una mujer trabajadora, una mujer emprendedora, una mujer de fe. Está aquí, digamos, sus restos. Ella tantas veces ha participado en esta iglesia, tantas personas por las que ha rezado, que ha despedido, que ha estado aquí presente. Hoy le despedimos a ella, le despedimos con todo el cariño, le despedimos con toda nuestra cercanía, también para toda la familia, pidiéndole a ese Dios bueno, a ese pastor que está en el cielo, que nos conoce, a cada uno de nosotros, que la acoja en su seno, para que de allí pueda descansar de todas las fatigas de esta vida. Allí pueda ser totalmente feliz en la presencia y en la misión de Dios, y desde allí pueda interceder por nosotros.
Mikeli zure zerbitzariaren salbamenerako eskaintzen dizugu opari gaiago, eta zure bihotzonari eskatzen, zure semea salbatzaile gupidatsua dela, sinetsi zuen honek, auki dezala orain, epaile errutitsua, errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin. Aita guztiz santu, jangoiko alguztidun betireko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera, denen alde hilda, gu guztiok betiko hilez daitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen degula. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau ere horaren kaliza bat, itun berri eta betikoaren hola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere hori garri. Francisco gure guztiarekin, eta ez izan guztiekin batean.
Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak Mikeli eta gure hildako guztiak. Arretzatu zeure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigoarren guztio betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Begina Doantzuarekin, haren senar Jose Santuarekin. Apostolu Santuekin, San Pedro gure herriko zaindererekin, San Miguel eta gizarte guztietan zure deside izan diren santuekin. Haekin batean gore ez daitagun, Jesus Kristo gure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jakoikoa guztion horri, Espiritu Santuarekin batean, oste eta haitza guztia, gizat eta gizati guztiretan. Salbatzaileak agindu eta erakutxiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai duzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaiko dela. Jesu Kristo gure jaunea zuk esan da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaten bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozu pakea ekarri. Jaunaren maila dituak.
Eskerrik asko, gaur honea etorri zareten guztioi. Muchas gracias en nombre de la familia, en nombre de la parroquia, todos los que habéis acudido hoy aquí hoy a despedir a Miqueli, a rezar por su alma y a acompañar a la familia en estos momentos de dolor. El novenario por su alma dará comienzo mañana en la misa de San Pedro, misa mayor, que será a las 12. Ya comienza a magnitanizando a las 12 aquí en la parroquia. Eta orain bukatu aurretik, azken erresponsoa egin dezagun. Jaiko ahal guztieguna, zuri otoitz egiten dizugu, mundu ondatik joan zaigu Mikeli zure sarbitzariarentzat. Sakrifizioen bidez garbidurik eta pekatutik askaturik, irits bezala piztueraren betiko zoriona. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, berenka zaintzatela jaiko guztiadunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santuak zoazte